Kaixo, Jose Manuel Hernández, Kotoi elkarteko zuzendaritzako kidea zea. Igual, zure eskutikan elkartea sartzen bagea, zemuz, eta pixkat barruko txokoak eta esplikatzen maizkizuguzu, erki. Elkarteko hau da gure txirimitoa, ondala gutxe egite duguna, gaur inaugurazio duguna, eta aurkeztu zuen komunak, abizonzua, eta buruz balioentzako eta emagun mintzat, gero falta zaigu hemen, kanbia grabatzea hau miantzat, da hori azkeneko flekipila dira, eta momentuz, hau da, gauna. Gero, ikusi zake, hau da jangela, hau jangelatxoa, berez, jangela 74 biztu. 74 personentzat. Azkidentzat da. 74. Bai, gaur adibidez, dena daude, osea, dena kompleto dago. Pozik, hau da momentu zakuna, gero dakau, beste emakumeko lokalian, ampliatzeko idea. Bazkenik eta lortzen bat metugu, aldameneko lokala ere, nahiko genuke hau gure sokaldetxoa. Berez pentsatua dago, hori, momentu honetan eta lau bazkide, baina beti pentsatzean hau handitzen. Behin handitzen dugunean ere, honek ere kapazitatea dauka, jende gehiago ere, jende gehiago entzat handitzen. Orduan, hemen dazkagu 3 labe, 2 eta 6 zukin, lan egiteko matxoa, hor zakarrontzia lan egiteko nahi bat, biharrena fradera, hirugarrena eta kanpaia, zerua, salamandra, da gutxo bat, hau, nahiko gutxi ematen duguna, hemen mater guztiak da ustitzeko, eta dena, bajila guztikatzea eta aurre egitzeko, eta hola. Eta ikusi esakezunez gaur da... Movimentu asko dagoela. Bai. Eta gure jangelaren moduan, izkinetan, edarik, hangoak bukatuko balira, txupitatela hartzeko edari zeak, jo patata frakito batzuk, da beste gauz batzuk, jateko janarik, da hemen botella hutsa justutzeko, helatuak ere baditu, da hortxe gure kafeteratxoa, da izotzen atxina, da hemen beste edarik, hau ere aurreak agarri dugu, hori kamara fedoratuko edari hotzekin, da soslak aukera izateko edarika horretak. Eta hola zen hau da, bizioa daunak, da... Hormetan da, Kotoi izenarekin lotura daukan enpresa daukazuela, ez? Gure historia hau sortu denean, sortu zen izentxo bat, Kotoi izena, da, bere hemen leheno, aragonen hauan. Da, nahiko garrantzitsua zen handoa nintzen, da, bertxak denen bere garaian, Kotoi izena barjatu denen lehenengua, da horrekin gelditu da. Garrantzi handiko zona da, eta, guan algodonera hemen izan data, oroigarri gisa edo, gauza politia zela pentsatu denen, eta horre pare bat ere zentzilikatu ditugu bereien omenez, eta horri esker, izena jarri dugu. Pentsatzen dut, bigarrengo retratori emakumeak horre asaltzeare bere esanahia daukala, ez? Algodonean emakumeak zakaten garrantziagatik. Esan genezake baita ere, argazki hortan erretratatuta gauden emakumeek batzuk bizirik dago gendik. Da, bat etorri zen, da bera esan zuen, da behar rekonozitu izan zea argazkin daena. Ilusi joan gure intzion, da gauza politia zela ere tutxatu genuen, da behin Andria eta etorri da ikustea eta hori, gu ere pozik. Eta hoxe, hau da,